Bueno, zer mauzatzeko lasterketa? Unai? Bueno, berezia. Atzokoa berezia, ez? 7 urte eta gero, nobeda txiki bat. 2 astetan dena astoratu zaigu guri ere bai. Eta, baina gustora, egia esan dena ondo atera zen, eta, pentsatu bezala, ez. Gainera, keniarrak irabazi zuten, eta gehiago ezin genien eskatu. Horrentxe hitz egingo dugu zuen gonbidatu berezi hoiei buruz. Mikel, lasterketa berezia, batez ere, lasterketa gogorra delako, ezta? 53 kilometro dira? Hori da, 53 kilometro, 2800 metrotako, desnivel positibo metatua, eta bai, gogorra da, ez? Eta, gogortasunari aurten genukan ere berezitasun bat jarrita, eta da urteroko, formatoa pixka aldatu, eta erabaki gendu lasterketa aurkako norantzan egitea. Orduan horrek ere, halako dudak eta zalantzak eba sortzen zituen, ez? Gehien bat parte hartzaien artean. Eta hori zergatik erabaki zenuten? Bueno, egesan, hemen eskubita honek ja, bigarren urtetik ja planteatzen zuen, zergatik urte baten ez alde bat egin, beste urtean arkoko norantzan. Azkenen da, lasterketa leku berdinetatik igarrotzen da, baina eraberan lasterketa ezberdina da. Urte batean norantza batean, urrengoan beste alderuntz, halako xarma, dudak eta sortzen ditu, eta orokorren harrera oso ona izan du, bai. Korrikalari asko, Unai? Bai, izen emateak irekizianean da, lasterketa luzea da, jendeak zalantzaio izaten ditu, baina bete izan dena, ez, 350 topea, gero egunean bertan jende gutxi bateratzen da beti, zergatik orain dela 3 hilabete terdi edo izen emateak irekin ditela, eta gero harrapatu dugu, COVID-ak, eta azaldu zian larun batean batzuk, ez, aste honetan harrapatu dutenak, perna handiakin, baina, gaur egungo... Horiz dago zuen esku. Ez, hori ez dago, eta eskerrak.